Kaixo egunon, ongi etorria gure azertetan saiora. Gaur beti bezala elkarrizketekin hasiko gea. Kaixo Joseba, zer prestatu diguzu? Kaixo Maite, gaur Mikel Lauroba etorri da eta bideo honekin aurkeztuko dizuegu. Gaurkan gurekin Iker Lauroba izango dugu. 53 urteko musikari donostiarra. Pop rocka generoan aritu da, bereziki Utikan eta 11 bide taldeetan hasi bazen ere. Oihartzun handiena Lauroba. Iker Lauroba eta Izaro proiektuan lortu ditu. Gaurkan gurekin Iker Lauroba. Kaixo, gaurkan gurekin Iker Lauroba, egunon. Egunon. Konta eguzu nola hasi zinen musikarekin? Berez oso txikitan pianoa jotzen hasi omen nintzen, amari izan nion hasiera batean pianoa jotzen hasi nahi nuela. Baina segituan utzi nuen, aspertu nintzen eta utzi nuen, eta gero berriz berreskuratu nuen musikarekiko zaletasun hori 18 urterekin. Bazegon gure gelan lagun bat asko ligatzen zuena gitarra jotzen zuelako, eta berak esaten zuen bere ligatzearen arrazoia gitarrista zela, eta ni eta beste lagun bat apuntatu ginenak batera, gitarra ikastera, eta egia izan zen lehenengo momentutik, kriston gustu hartu nion gitarra jotzeari, eta hortik aurrera hasi nintzen, gero beste instrumentu bat zukete jotzen, baina pixkat nahiko berandu hasi nintzen, nahiz eta txikitatik beti izan nahi zen musika zalea, baina instrumentua jotzen, berandu 18 urterekin dago. Ezagutzen zaituztenentzat zein izan zen zure ibilbide musikala? Berez, nire lehenengo taldea apurtu izan zen. Zan Irungo punk rock talde bat. Horrego nintzen gitarra jotzen, denbora gutxi. Ze gero Trikitake taldean hasi nintzen, erromeri talde batan, geldokoa. Eta bereikin egon nintzen 3 urtez plaza jotzen. Eta niretzako oso ikasbide ona izan zen, zeren horra hasi, eta berez nire amatzan urtebete baino gutxiago gitarra jotzen, orduan erromeri talde batean hastean jotzen genitun askotan 4 eta 5 orduko kontzertuak, eta udan igual pilo bat, ezakite, uda batean igual 60 kontzertu egiten genituen, 60 emanaldi, orduan niretzako ikasteko oso moduena izan zen, zer gainera beste talde batzuen abestiak jotzen, ikasten duzu ere beste abesti eta talde guztietatik. Eta hori izan Trikitake, gero hortik Utikan taldean hasi nintzen, Gainorgako rock talde bat. Gero ja Laurobarekin hasi nintzen, anaiarekin batera, hori izan zen, 2004an uste dut. Eta hortik aurrera gero talde pilo batean egon ez, Charlie and the Colors, Izarorekin abiloren jotzen, gero bakarka ere, ja badara matzat 3 disko atera ditut bakarka, 4-5 urtela Leire Berasaluzerekin askotan joten garela bikoten moduan. Eta hori, gero beste hainbat aldetan ere kolaboratzen egonez, batez ere horiek izan dira nire dizkarrezurra. Familian lehengo musikalia alba zegoen aurrekaririk? Amak beti esaten du gitarra jotzen zuela ere baina azuta daukala beti gitarra bat pasatzen diotela. Baina berak esaten zian bazekila zeo zer. Eta nire osabak ere bai gitarrarekin zerre jotzen zuen, baina gutxi. Musikari pixkat afizio bezala zuten, baina musikari serio esan dezagun pixkat musika serio hartu dutenak, uste nire zela duen bai. Txikitan pentsatzen zenuen horrelako zerbaitean bukatuko zenuela? Ez, txikitan ez da gutxi gorik ere. Hori nahiz da zaletasuna izan musikarekiko, ez nuen nire burua imaginatzen, ez denatoki baten gainean batez ere, zer ni beti oso lotxatia izan nahiz, orduan, ja gelan nahiko gaizki pasatzen nuen arbelara ateratzen nindutenean, nuke ez imaginatuko aterako nintzela, kursal batera jotzera ez, Izarorekin egon garen bezala. Nire izaten diazu txikitan hori ingo nukela eta esango nizuk ez nizkoa zela, baina bitu, bukatu bitu. Zenbat denbora eskaitzen diezu musika astear zehar? Desente, ensaioekin eta gauzak grabatzen, beti nabil hori, disko bat bukatzen duenean, beti urrengo batekin hasten naiz. Orduan, desente, nik esango nuke egunean 3-4 ordu, bai eskaintzen dizkidala. Nola banatzen duzu zure denbora lagunekin, familiekin eta lanarekin? Loari kentzen, orduan pixkat. Zeren, nahiko zaila da, gainera ni berez, nahiz da hori, musikalki niri buruari eskatzen dio dana, o behintzat, seriotasun handiaz
eskatzen dien nire buruari nahiko profesional, nahiko nukeen izan, ni berez beste lan badaukat, zeren hori. Azkenean musikaren mundu oso prekarioa da, eta zaila da musikaz bakarrik bizitzea, orduan. Ni beste fabrika batean nago lanean, orduan askotan 8 ordu horiek eta gero, gehi musika egin nahi bali medezu, gehi familia, gehi lagunak, loarik kendu barizkiozu ordutxo batzuk eta horri eskin. Nola bilatzen duzu inspirazioa? Nik uste beti daukadala buruan, batez ere musika egiterak orduan errazago egiten zait musika egitea, letrak egitea baino. Orduan musika errazagoa zait sofan eseri eta ateratzea besti bat, baina letrak gehiago kostatzen zait. Orduan beti kaletik noanean, beti pentsatzen dut. Zer gauza ikusi eta, nekin iguala besti bat egiliteke. O pasatzen zaizun zer gauzarekin, hau iguala besti bat egiteko modukoa da. Eta nik uste askotan hori presente izaten, eta gero letrak egiteko ere, pixkat egin behar izan nun ikasi letrak egiten. Lehenengo letrak irakurtze ditu eta oso txarrak dira. Oraingo batzuk. Baina irakurtze dituzu eta esatezu, ama nola idatzi nuen hau. Gero da dana bezala, hori ere ikasi egiten da, eta ikasi egiten da asko irakurtzen eta ikusten besteek ere zer egiten duten. Eta nola egiten duten, pixkat aztertu hori, eta batez ere irakurtzen. Poesia irakurtzen, ikusten duzu ere askotan inspiratzen zaitu. Zerbait irakurtzen duzu eta esatezu, Eta musikarekin ere berdin, pasatzen egiteke igual abesti bat entzutea eta esatea, ze abesti polita. Zer egiten duen, zer ritmo erabiltzen duen, zer egiten duen, eta saiatu ere hori egiten. Horren askotan, nik uste konstiente izaten eta pixkat erne egoten, pixkat horren bila. Zeintzuk dira zure talde gogoenak? Garai batean oso argi nituen, nik uste lehen gehiago egiten genuela disko bat erosi eta disko hori etengabe bueltaka izan etxean entzuten ez. Nik badauzkat, goratzen dut, Roxette, oso Roxette taldearen oso zalea. Eta igual disko batzu nituen, igual entzun dituela 100 aldiz. Gaur egun ez da hori pasatzen, nik uste gaur egun gehiago dala entzute dituzula talde asko eta talde batzuen abesti suelto batzuk edo ez da lehen bezalako zaletasun hori talde hau da gehien gustatzen zaidana munduko. Baina talde bat esan marko bano igual Stereophonics, da talde bat inglesa dira, engalesekoa dira eta baila talde bat uste disko gehiena dauzkadala erosita eta asko entzun duen talde bat. Entzun behar ditugun 3 talde eta 3 abesti, zeintzuk dira? Stereophonics bat, adibidez Maybe Tomorrow, beste bat asko estan egitena. Nogenen Enarak eta Izaroren etxerakoaren eiz. Izaroren sinoztuko dugu. La Felicia. Zeintzuk dira zure bizipen onenak eta gogorrenak musikaren munduan? Onenak, askotan nik uste onena dela ez bilatzea helburu handi batzuk. Eta askotan disfrutatzea bidean egiten zoazen guzti horretaz. Eta hori, izan daiteke handia, adibidez, Izarorekin kursalean jotzea izugarria da, baina adibidez, bihar eta etzi, nire etxeko gongelan egin baritugu kontzertu batzuk, 15 pertsonentzat, orduan. Biak dira zoragarriak niretzako. Azkenean da, pasioarekin egiten baduzu zerbait eta bizitzen baduzu benetan eta ikasten baldin baduzu disfrutatzen gauza txikiez, azkenean nik uste horiek egite dutela handi ez. Eta horrekin gelditzen naiz. Eta txarrena, askotan pasait izaten da, kontzertu batzuk nunbaitetik etzen dizutela eta gero igual ez dela espero dezuna, igual jende hitz egiten dagolako, o jendeak ez dizulako kasuarik egiten, o olako batzuk pasatzen dira. Ez dakatola momentu bat bereziki esateko momentu da izan den ere bizitzako txarrena musika. Batzuk izan ditut ez, baina azkenean guzti horretatik ere ikasten da, eta ikasten duzu ere leku bat o ez baldin bada igual egokiena zure musika egiteko, badakizu olako leku bat erretzezula joan behar, eta listo. Zer esango zenioke zure berdina egin nahi duen norbaiti? Ni aholkuak ematen oso txarra. Nik nuke aholku bat eman gero kontrako egiteko. Hori izango zen igual bide zuzen.
Ez, baino egiteko, azkenean nik ezakat superbotere berezi bat o ezakat almen berezi bat ezertarako. Nik lana egiten dut, eta egiten dut gustoko dudana. Eta ez naiz iritsire punto batera edozeinetat iristeko posible ezena. Azkenean nik uste, musika pasioa duen norbaitentzat, gitarra bat hartu, o piano bat hartu, o instrumento bat hartu egazen, eta ikasi instrumenturi jotzen, eta instrumento hartaz disfrutatzen, eta egiten horrekin zerbait. Eta azkenean hori zoran dut egiteko. Zer oroitzapen dituzu eskolan garaiaz? Eskola garaiaz? Musika ikastola. Ikastola? Ona. Orokorrean, nik uste, orain 43 urte ditut eta nire buruak ditu 35, beti nijo atzetik. Nire sentsazioa da, ikastolan egonean oso ume bat nintzela. Osea, 18 urte nituen eta nire buruak bat zituen 12, porque oso inusuintan nintzen, eta pizka tontoa nintzen. Baina orokorrean oroitzapen onak ditut ikastolaz. Bai, nintzen oso ikasle ona, ez da txarraria, hortarteko zerbait, eta oroitzapen nahi ditut. Badakizu bezala eskola batean gaude. Zer esango zenioke lauko ikaslei? Ezakit esan duten. Ikasteko ere, nik uste gerozta gehiago esaten digute, zure ametsa jarraitu eta beteko dira, eta ezakit, nik uste ikasi behar dugula ere frustrazioetatik ikasten. Askotan posible da ez betetzea. Osea, norbaitek esaten baizu, jarraitu zure ametsa eta beteko ezu, ezu igualez. Gaur egun nahi balin badu, Wembleyen jo, kontzertu bat, saiatuko ez dena ametsa betetzen, baina ez du lortuko. Orduan, frustrazio bat etorri daiteke hortatik, ez? Eta nik uste, junbar garela danan bezala, osea, bidea pausoz pauso ematen, eta ematen dugun pauso bakoitz hori disfrutatzen. Eta hortik ikasten, eta azkenean horre egiten duzu bide oso bat, eta bide osoan zehar ikasitako guztia baliogarri zaizu hori helmugara iristeko. Ikusi dut gitarra daukazula, aldi guzu tokatu abestia. Bai, eski. Eguna aurrera doaz, mote euren bidea. Oroitzen zaitut oraindik, gauen bakardadean. Aldegi zenuenetik, zaitut buruan bueltaka. Hasteak igaro arren, atzo balitz bezala. Atzo zu, gauzu eta biarre. Beti pentsatu izan du nire zoramenean. Ulertu ezin nuena, ulertezina zera. Atzo zu, gauzu eta biarre.
azken dantza bat, ilargiaren argimea, itxasoaren erritmoaz, oinu txikondarrea. Barkatu, badakit zin egin nizula, guretzat izango zen kanta, garaiz amaituko nuela. Azken dantza bat, ilargiaren argipea, itxasoaren erritmoaz, oinu txikondarea. Hauze izan da gure elkarrizketa, eskerrik asko Joseba. Eta orain, eroberriarekin hasiko gara. Kaixo, Ekai, zer ekarri dugu? Kaixo, gaurkoan eroberri batzuk ekarri dizkizuegu. Lehenengoa lapur bati harrapatu diote, sartu zen etxean Facebookeko saioa ez izteagatik harrapatu dute. Ze sorte txarra. Bai. Bigarrena, pinguino batek urtero 8.000 kilometro egiten ditu pertsona batek bizia salbatu ziolako eta urtero bisitatzen du. Eta azkenik, abiadura handiko trenak gaur egun 600 eta 3 kilometro orduko iristen dira. Eske, abiadura handia da. Bai. Hauze izan da gaurko astearteetako saioa, eskerrik asko Ekai, eta besterik gabe hurrengo astera arte.